egunon. Edun asmatzen, pantaila handitzearekin, izan ere, softwarea ingelez ez dago, ez dago euskaraz. Euskaraz jarriako. Informazioan eta komunikazioan teknologien inventarioa aurkeztuko dizuet. Inventarioa, Euskarinet webgunean dago, konsultagai, goian duzue elbidea, susuniko elbidea, inventarioa sartzeko, eta bezala ere Euskarinen sartuzkero, hor, agertzen da destakatuen artean. Horrapazko markatuta inventarioa. Eta zergatik egin genuen inventarioa, ikaten inventarioa. Hizkuntza politikako sailburu horretzak 2008-2009 ekardirako hizkuntza politikaren barruan landu behar ziren egitasmoak finkatu zituen aspaldian legealdiaren hasieran hain zuzen. Eta beraz, argitapen batean jaso zituen egitasmo horiek. Hor, pantailan duzuen argitapen horretan jasotzen dira lan lerroak eta lan egitasmoak epealdi horretarako. Hogeita hirugarren neurri horretan, honako hau finkatu zen. Informazioaren eta komunikazioaren teknologia berrietan euskarazko baliabideak, tresnak eta aplikazio berriak garatzea. Halaber, euskararen presentzia areagotzea interneten, eduki digitalak sortuz. Beharrezkoa iristen diogu nolanahi ere, alor honetan euskarak gaur egun duen presentziari eta teknologia berri hauetan jadanik badiren euskarazko baliabidei buruzko azterketa eta erradiografia bat egiteari eta etorkizunean urratu beharreko ildoa zehazteari. Bagenekien, gero eta gauza gehiago egiten zirela eremu honetan, baina ez zeuden egitasmo horiek bilduta edo jasota toki batean. Orduan, inventarioa egin genuenean, erreferentziazko toki bat, gune bat sortu nahi izan genuen, nahi duenak konsultatu ahal izateko. Hau da, bastakit, produktu hauen berri daukanak, jakingo du non konsultatu zer dagoen, noren eskuetan dagoen, zeinek merkaturatu duen, edo bastakit proiektu bat buruzko informazioa eragin badu, enpresa, produktua sortu duen enpresarekin harremanetan jartzeko, informazioa lortuko du inventarioaren bidez. Zelako, zeintzuk diren inventarioaren helburu zehatzak. Alde batetik egindako edo egiteko bidean diren ekimenen diagnostikoa eta mapa izatea. Orain arte, egindakoaren indarguneak eta ahuleziak antzematea eta aurrera begirako lehentasunak definitzea. Eusko Jaurlaritzaren plan estrategikoekin bat letozkeen proiektuak eta ekimenak identifikatzea, beti ere balio erantsia eta eraginkortasuna kontuan. Azken finean, teknologia berrietan euskararen presentzia areagotzeko informazio kualifikatua eskuratzea eta ezagutaraztea Euskal Herriko adierazleen sistemaren bitartez. Hor, Eusko Jaurlaritzak hizkuntza politikako sailburutzak hain zuzen aspaldian sortu zuen Euskal Herriko adierazleen sistema. Sistema hori ere interneten dago eta helburua da sistema horretik aterako diren adierazleak kontuan izan da hizkuntza politika definitzea, aurrera begira. Orduan, inventario honetatik bereziki bi adierazle edo aterako ditugu sistema horretara esatzeko. Euskararen presentzia teknologia berrietan ez da zenbat proiektu berri egiten diren eta gero teknologia berriek euskarari zer erantzten dioten, zelako ekarpena egiten dioten. Proiektua egin baino lehenago, derrigorrez pentsatu behar izan genuen zer nolako informazioa jaso behar genuen proiektu bakoitzari buruz. Eta horrela, irizpide batzuk finkatu genituen eta fitxa eredu bat diseinatu genuen. Beraz, zelako informazioa jasotzen dugun proiektu bakoitzari buruz. Proiektuaren izena, gero proiektu mota, eta proiektu mota definitzeko sailkapen bat egin genuen. Proiektua izan daiteke ikerketa, garapena eta berrikuntzakoa, edo izan daiteke aplikazio bat, edo produktu jakin bat, edo izan daiteke sustapenerako, edo produktu bat merkaturatzeko ekimen bat. Bakigu enpresa batzuek ez dute produkturi sortzen, baina bai merkatatzen dute edo saltzen dute produktu hori. Gero, lan arloa. Lan arloa oso zabala da, ezta? Orduan derrigorrez, sailkatu behar izan genuen, sailkapen bat egin genuen. Alde batetik, hizkuntza baliabideak eta tresnak. Horren barruan zer dagoen,
ahots baliabideak, lexikoak, hiztegiak, zuzentzaileak, lematizatzaileak, dokumentu eleanitzen edizioa, OCR sistemak, banku terminologikoak, ontologiak, analizatzaileak, etiketatzaileak, tesaurusak, datu base lexikalak, korpusak, bestelako lanabesak. Gero, prestakuntza idargin, beste eremu bat, gero, itzulpen gintzari laguntzeko tresnak. Horren barruan, itzulpen memoriak, itzulpen automatikorako tresnak, eta bestelako produktuak. Sistema interaktibo aurreratuak, ahotsa automatikoki ezagutzeko sistemak, galderak erantzuteko sistemak, ahotsaren bidezko identifikazio biometrikoa, ahotsaren sintesia, informazioa eta jakinitzaren bideak eta bezarlo bat. Dokumentazioa berreskuratzea, informazioa erauztea, laburpenak automatikoki egitea, dokumentazioa sailkatzea, berbideratzea, pilatzea, iragaztea, eta testuak automatikoki sortzea eta bestelakoak. Beste arlo bat euskarazko softwarea. Horren barruan, bulegotika edo ofimatika, enpresa kudeaketa, erabilera orokorreko tresnak, esaterako sistema eragileak, irakaskuntza, hizkuntza, aisialdia, internet lanabesak, softwareari loturiko informazio teknikoa edo bestelakoak. Gero, edukin industria, euskarazko eduki digitalak sortzea, interneten bidez zabaltzeko, konsultatzeko. Gero, inklusioa edo gure gizartean arazoak dituzten pertsonentzako aplikazioak, elbarriak edo itxuak edo arazoak dituzten pertsonentzako aplikazioak edo bestelakoak. Ikusten duzuenez, arloak oso zabalak dira, baina oso definituak dira, izan ere, proiektuak oso ondo sailkatu behar dira, gero konsulta zehatza izatea nahi baldin badugu. Lanako definituta gero, proiektuaren helburuak ere zehaztu behar dira, gero sustatzailea arduradunak orden, gero jarduketaren esparrua, produktu hori edo proiektu hori zein eremutan, zein esparrutan erabiliko den, hartzaileak erabiltzaileak nortzuk izango diren, gero betekizun adierazgarriak. Hori jarri genuen, askotan proiektu bat garatzeak derrigorrez eskatzen du beste azpian edo beste bat garatzea edo behintzat baliabideak izatea esaterako. Nik bazakit ahotsa ezagutzeko motore bat egin nahi baldin badut, horretarako datu base akustiko bat behar dut, edo edo lexiko fonetiko bat, ez? Orduan, betekizun adierazgarriak zeintzuk diren. Edo OpenOffice.org softwareildeko ofimatika pakete hori egiteko, nik behar dut derrigorrez zuzentzaile ortografikoa egokituta egotea software horretan funtzionatzeko. Gero, egoera, zeintzuk proiektua aurre ikusita dagoen, egiteko bidea dagoen, etengabe eguneratzen daiten, edo amaituta dagoen, hori ere zehaztu behar da. Gero, epemugak, noizko ingo den, edo noiz egin den, edo noizko dagoen aurre ikusita, lehentasuna, handia, ertaina, txikia, proiektuaren dimensio ekonomikoa, askotan, akostua zabala da, eta kostu desberdinak dauzka, hori dimensio ekonomiko horregatik jarri genuen, ez? Piskat, jakiteko azkenean, zelako alegin ekonomikoa egin behar izan den hori egiteko. Gero, diruz lagundu izan baldin bada proiektua, zehaztu behar da, zer laguntza izan duen, zeinik eman dion, eta teknologiaren azalpena piskat azaldu, zako teknologia eragileen proiektuak egiteko. Gero, eragiteko baliabideak, baliabide ezberdinak erabili bali badira. Jarduera nagusiak, nondik nora, gauzatu den proiektua. Gero, arreta nagusiak, hor nahi dugu agenten aldetik edo behintzat produktua egin duten aldetik beraiek zehazteko zergatik den garrantzitsua proiektu hori. Zergatik, zeintzuk izan daitezke arrakastatsua izateko faktoreak. Gero zailtasunak, horiek interesatzen zaizkigu, proiektu bat aurrera emateko zako zailtasunak. Gero emaitzak, balorazioa, norberak baloratu behar dure proiektua. Gero lortutako aterakineak, azkenean proiektu hori zertan gauzatu den, zelako produktua sortu den horretatik. Gero jarraipena edo geroxeago bertatik atera diren proiektu gehiago, jarraipena izan duena da ez. Eta gero, azkenean merkaturatzeko eta banatzeko egin diren areginak, ez da nahikoa produktu bat egitea edo proiektu bat aurrera ateratzea
gero ez da alegin bat egiten merkatuan zabaltzeko eta erabiltzaileen eskuetan jartzeko. Gero jabetza, norena den produktu hori, eta azkenik, Eusko Jaurlaritzak produktu horren erabilera eskubiderik edo ez. Ikusten duzuen ez oso fitxa zabala da eta oso exhaustiboa. Informazio hau guztia ez da erakusten inventarioan. Hau gehiago da barruko gestiorako, pero ikusiko duzuen benetan zelako informazioa zabaltzen dugu. Hori definituta gero zer egin genuen, bilera bat egin genuen, Euskal Autonomia Erkidegoko agente teknologikoekin. Hori dituzue, urdinez, deitu genituenok edo deitu genituen agenteak gehiago egon daiteke, agian horrez daude diren guztiak, baina gure esmoa da indikatorea nahi duen guztia inventariora etortzea. Horre, eskuinaldean dituzue informazioa bidali zutenak. Beraz, inventarioan momentu honetan dagoen proiektu berri samarra da, beraz, momentu honetan hor dagoen informazioa agente horiek bidali zuten. Pixka bat eskema edo erakutzeko dizuet nola funtzionatzen duen, oso sinplea da ez da, baina horrela izango zuen ideia bat. Esan bezala, interneten dago inventarioa eta orduan bi erabiltzaile mota ditu. Alde batetik, hemen daude erabiltzaile arruntak, herritarrak, sartzen dira, sarrera irekia da, eta konsulta egiten dute internet bidez, gero konsulta doa Oracle datua eta erantzuna bertan dator, baldin badago, eta gero galdetzeko, galdera planteatzeko irizpide desberdinak daude. Eta nik ez badakit produktu baten edo proiektu baten izena, orduan testu librean jartzen dut testu zati bat, eta sistemak berdin bilatzen du. Gero, baitugu agente teknologikoak. Hauek sartzen dira beren proiektuei buruzko informazioa jartzera edo guztera. Beraz, aurretik dauden fitxak eguneratu, aldatu edo osatu, dezakete, edo ez dela fitxa berriak bidali. Baina horretarako egin behar dute identifikatu, beren burua identifikatu, eta hori egiten dute izenpe txartelaren bidez, hor Jaurlaritzak badauka protokolo bat pixkat identifikazio segurua izateko. Orduan, izenpe txartelaren bidez, eta gero, beren burua identifikatuta sartzen dira sistema. Orduan, edukiak ikusten dituzte, eta Oracle datu basean sartu horretik, hor, hizkuntza aprendiderako zentrua horretzako teknikariek edo zeiten dute, ziurtatzen dute informazioa behar bezala bidali dela, hau da, euskaraz gaztelaniaz, bi hizkuntzetarik eskatzen dugu, eta gero homogenioa dela, horrez dagoela, esan dira fitza ondo beteta dagoela, behar duen informazioa betokian dagoela, pixka bat gure lana da, pixka bat datu basean sartu horretik, gauzatzen batea. Eta esan bezala, hortik ateratzen dira, adierazleak EAS sistemarekin lotzeko. Euskal Herriko adierazleen sistemarekin lotzeko. Horrela, planteatu dago aplikazioa. Eta duzue interfazea, inventarioen interfazea. Beti agertuko dira hemen, eskuinaldean, gehien konsultatutako proiektuak. Jendeak gehien konsultatzen dituenak, hor agertuko dira. Hemen momentu honetan dakago Xuxen 3, Euskaltel, Elbia Diztegia, hautzaren ezagutzea, hor fitza bat dago, horren inguruan, eta OpenOffice.org. Eta gero, eguneratutako azken proiektuak. Hor agertzen dira, OpenOffice.org 2.2, gero turismo bilatzea sematikoa, eta web iztegia internet eta PDA-ako. Orduan, interfazio honetan, herritar normal batek zer egin dezake. Inventarioa konsultatu, hor dakazue konsultatzeko eremua. Alde batetik, nik jakin nahi dut, zenbat proiektu dauden, eta nik bakit orain 285 proiektu daudela, hor dago. Baina jakin nahi dut zein arlotan dauden. Orduan, egiten dut lan arloak bilatu. Orduan, lehen erakutsi dizuetan zailtapenaren arabera, hor agertzen dira, hemen 70 proiektu daudela, hemen 24, eta beti hor kopuroak jartzen dira. Baina horrein, eta gero bilaketa jarraidezak ez egiten, hortik joan da ez da. Baina konsulta aurreratua aukeratzen ari badut, hor nik bilatu dut OpenOffice.org 2.2 proiektu hori. Orduan fitxa laburtua agertzen zait. Hor agertzen da izena, agertzen da proiektu mota, hori da produktu edo aplikazio baten garapena,
Gero, badakit, euskarazko softwarea dela, eta bulegotika edo ofimatika, bulegotika hau, terminologia bat zateak ontzat eman beharko du. Oraindik, esatzen ari gara, neonismo hau, eta neonimo hau, neologismoa, esan behar duen, neologismoa edo neonimoa, eta ikusiko dugu arrakasta dagoen ala ez. Hori, frantzez, dakizue, bigotik esaten dela, eta euskaraz bulego esaten dugunez, eta ez dugu esaten ofizina, bulego esaten dugu, orduan bulegotika, lizentzia pixka. Ikusiko dugu zelako bidea egiten duen termino horren. Barkatu erafide 5 minutik falta dira. Gero, egoera amaituta dago, eta jabetzarik ez dauka software libre dago. Nik ikusten nahi dut hitza osoa. Osoa ez, informazio gehiago. Eta hemen dakat deskribapena, ezta? Izena laburra, proiektu mota, arloak, zintzu bidean arloak, helburuak, sustatzaileak, proiektuaren arduradunak eta beste agente kolaboratzaileak. Kolaboratzen dira, lan horretan parte hartu duten guztiak. Baina nik ikusten nahi dut hitza osoa, eta orduan inprimatu. Eta hor, agertzen zait informazio guk inventarioaren bidez erakusten dugun informazio. Hemen bukeran, lortutako aterakinak, edo merkaturatzeko eta banatzeko burutako ekintzak, hemen jartzen du. Doan deskargatu daiteke, elbide honetatik. Oso ondo, nik badakit non dagoen. Orduan, klik egin, eta banoa euskarazko softwarea deskargatzeko gunera. Hori ere, gure webgunean daukagu, hor aldian eguneratzen ditugu hor ditugun produktuak eta gainera produktu berriak jartzen ditugu urtero. Zuzen sustentako ekologikoen berzio guztiak, bulegokikako produktuak, sistemaragileak, kudeaketako softwarea, plaginak, dena dago lotuta daude digune horietagatik. Orduan, esan dugu, proiektu ikustu informazioa, galdetu dezakegula inventarioan. Baina agente ikustu informazioa ere, nik jakin nahi dut, enpresatekin hitz nahi dut, eta ez dakit bere telefonoa, bere webgunea, edo jakin nahi dut enpresa horrek zein arlotan lan egiten duen. Orduan, nik hemen aukeratu dut konsulta aurretua, eta hor jarri dut robotikera, robotikera enpresa. Bilatuko dut, eta hor galtzen zait, robotikera teknalia, bere lan arloa hori da euskarazko softwarea, hizkuntza balioak eta tresnak, hori informazioari hor dago, bero telefonoa, webgunea, joan nahi izan ezkero zuzenean, eta helbide elektronikoa, enpresarekin harremanetan jarri behar da dut. Hala ere, nik ikusten nahi dut, informazio gehiago. Eta hor zabaltzen zait, enpresa horren fitxa. Eta gero, hori beti ere agente teknologiko ikusko informazioa, konsulta aurreratua. Gero, agente lan arloak, nik badakit hemen, robotikarrek fitxa bat daukala eremu horretan, eta beste fitxa bat beste eremu horretan. Bestalde, zer gehiago jarri dugun interfaz honetan. Hasieran inkesta bat jarri dugu. Beti esaten dugu, badakigula, enpresak ezaguzte ditugu, harremanak ditugu, enpresa batzukin gehiago, harreman gehiago ez batzukin baino, baina erabiltzaileek, inventarioan erabiltzaile arruntak edo. Nik badakit jende asko, igual OpenOffice erabiltzen duela, edo beste batzuek Microsoften Office, baina nik ez dakit euskeraz, gaztelaniaz, horretik jarri dugu hemen inkesta bat hasieran, jendeak esaten digun, horretako emaitzak erabiltzen digun, zein sistema eragile erabiltzen duzun, Windows edo Linux, Linux Debian, Mandrake, Red Hat, bila jarri beharko nuke. Euskeraz, gaztelaniaz, hauza bera bulegotika paketearekin, edo iztegin pluginak erabiltzen dituzu, zetaterako, iztegin pluginak hor daude, doan deskargatu daitezke, oso lagungarriak dira, eta nik ez dakit jendeak erabiltzen dituen. Hori interesatzen zaigu jakitea. Gero, esan dugu, azkar nabil, baina egora gotzi daukat. Konsulta ingazten dugula proiektuen buruzkoa eta agente buruzkoa. Baina gero, agente teknologikoak sartu izango dira hemendik, agentetzako sarkidea. Horretarako esan bezala, bere burua identifikatu behar dute, eta agente teknologikoa da, edozein produktu, edozein proiektu, informazioan eta komunikazioaren teknologien barruan, edozein proiektu daukan enpresa, entitate, erakunde eta guretzat agente teknologikoak dira.
Kontua da, inventariora informazio hori bidaltzea. Zer egin duzun zuk, nola egin duzun eta bar, gero jendeak jakiteko eta jendeak erabiltzeko aldela, ezta? Bueno, orduan, lehenengo aldiz sartu ezkero, eta hor daukazko informazio osoa, esan dut eskuliburua ere badago, beraz, lasai hartu egun batean patzabaz eta irakurri. Arpidetza egin behar da, eta esan bezala, izenpetzak dela lortu, beti identifikazio seguru izateko, gero fitxa egin bidali, eta sisteman ja alta emanda egon zarete. Gero, identifikatu eta aurrera. Beraz, inventarioa, HPS-ek hizkuntza politikako sailburuordetzak kudeatzen duen intraneteko aplikazioen bidez gestionatzen da, esan dizuet. Gero, edukien homogeneotasuna bermatzeko, HPS-ek baliozkotzat eman behar ditu agenteek txantatzen dituzten fitxa berriak naiz daudenetan egiten dituzten aldaketak. Gero, agente teknologikoek edukiak euskeraz eta gaztelaniaz eguneratu behar dituzten. Agenteek bakarrik bere fitxetara dute sarbidea. Argitako beste agenteek bidalitako informazioan ez dira sartuko, bakarrik konsultatu, baina aldatzeko aukerarik ez dute izango. Eta gero, lehen esan dizuetan bezala, fitxan biltzen informazio osoa ez da erakusten interneten, erakusten dira, eremu batzuk bakarrik. Eta lehen esan dizuetan bezala, hemendik orduakazue softwarea, esteka hori, eta bertatik joaten da beste gunera, euskarazko softwarea deskargatzeko gunera. Hori importantea da, produktu asko dago, eta ez dakit ezagutzen dituzuen, baina beretan zuen ordenagailuan dituzuen softwareak naiz tresna guztiak horrek euskeraz jarritzak ezue eta gainera tresnak eskuratu euskaraz lan egin izateko. Hor da bazue, sustengo bidean. Eskerrik asko, zuen horretan gatu. Eskerrik asko, Rafel. Norbaitek galdera bat egitean egon badu? Lan amutxean duzuelako, baina, nik fagorak enator, eta hor, guk ez dugu ibilitzen gara hor, eta begiratu izan dugu, eta zuten dugun aplikazio batzuk, agertzen diren, ez diren, eta batzutan izan dugu sorpresa txikiren bat eratera, ez? Zueko, duzu, amaituta dagoen, zegoerazan dagoen aplikazio hori. Guk amaitutako batzuk probatu ditugu, eta gero sorpresatuak eraman ditugu, ez? Eta gaur entzun dugu bilmeio begotan errentagarritasuna, berrentuten kanako dagoen errezelo hori, eta horrelako proba bat egiten dugunean apustua zaitu esan dara. Eta guk apustu egiten badugu aurrera joan behar dugu. Informatikako eragin bat eskatzen badiogu software basartzeko. Edo eskatzen badiogu persona konkretu batzuei proba bat egiteko hasi daitezela beraiek software hori erabiltzen, ezin duguna da kale. Kale egiten badugu ez dakitzen bat urtetan berrez ezin da erako. Proiektu horrekin egin ganakoak, ez? Eta izan ditugu zer batzuk. Hau da, galdera da, hor jartzen duzuenean amaituta dagoela, nor testeatzen ditugu programa horiek, edo software horiek, edo dena erakoak. Gehi bat, dut izan ditugu sorpresa horiek batik, uste dut, atzerako izan daitekeela, aurrean zoazelako planteamentu bat dituen durako, eta gero askotan aurreko zoko batzuk gartzen dituela, errezelo bat. Testeatzen dituen, zuik diatzen zareten, norbait, horrentzaile horren. Galdera izan da, espeziatu dagoetu behar dut ez da. Bai, edo galdera eta gali berean ez, iragizun batzuk eta hor batzuk, eta eskertzikoa dira. Ez, inventarioan jartzen diren proiektuei buruzko informazioa, ez, testeatzen dugun, bereziki jartzen badu proiektu bat amaituta dagoela, ez? Eta gero erabiltzaileak benetan erabili behar bain badu edo eskuratu behar bain badu proiektu produktu hori, agian sorpresartzen du, eta ikusten du ez dagoela amaituta edo ez dagoela erabat eskuragarri edo ez dagoela galdera da ia guk testatzen dugun informazio hori. Printzipioz, guk ez dakagu orain arte, hemendik aurrera, esan diote, proiektu berri samarra da, eta orain arte egin izan duguna izan da, jaso dugun informazio guztia sartu, ez? Gero, bakizue, lan informatikoak beti oso komplikatuak dira, eta guretzat are komplikatuagoak protokolo asko daukagulako, eta orduan, lehen ez batzuekin komentatu dut, hasierako informazio bilketa guk egin genuen, ez? Agenteek bidalita, ez? Orduan, agenteek bidali zutena,
hori sartu inventarioan. Egia da, batzuetan, koinzidentziak zituela, ez da? Proiektu batzuen berri nik eman nuen, nik pertsonalki banekielako zafitza batzuk bete nituen. Eta jarri nuen, nortzan arduraduna, nortzan egilea, datu guztiak. Baina, gero agente batek, gauza bera. Orduan, zein genuen, hor bateratzen lan handien genuen, ez? Eta orduan, gauza batzuk, joan ginen, egezatzen, sintetizatzen, aldatzen, eta orain, eskatzen diogu agente guztiei, ez? Eta egun hauetan armaetan gabiltza, eta egongo gara, etengabe egongo gara, eta eskatuko diegu beren fitxetan sartzeko, eta mesedez, hor dagoen informazioa, ondo, egezatzeko, ez? Aldatetik, esan dute, agente orduan, bilketen genuenean euskaraz bide ziguten, edo gaztelaniaz bide ziguten. Bi hizkuntzetan ez. Egut, itzupen egin genuen, hizkuntza batera bestera, baina agentek beraiek egezatu behar dute informazio hori ondo dagoen ez, eta egunatu behar dituzte fitzak, eta printzipioz, nire gustatuko litzaideak behintzat, bai agenteen aldetik, bai erabiltzai guztien aldetik, oharrak, ibitzaztea gana edo bidatzea guri, benetan, zuzendu behar den guztia zuzentzeko, ez? Baina, printzipioz, aurreikuspena edo hori beti proiektu buruzko informazioa agenteek izango dituzte, ezta? Nik kontrola dezaket nik esku artean ditudan proiektuak, ez? Baina, orduan, bai esaten ezuet, eta badakit, zenbat eta gehiago erabili, doikuntza asko egin behar dugula, zuzenketa asko egin behar dugula, eta produktua bera, hobetu behar dugula, hori argi dago. Horren ari gara, barruko loturekin, eta komplikatua da, ez da, gu esatzen informazioa, hain lotzea, ez da, enpresa batekin, pertsona batekin, enpresa bakoitzen egongo da, pertsona bat informazio hori elikatuko duena, egunatuko duena. Orduan, sistemak identifikatu behar ditu horiek, ez da. Orduan, baina dena den, eta proiektuak, momentu honetan 285, ez? Nik bakit, nik ezagutzen dituenak, zeintzuk dauden bukatuta, zeintzuk ez, eta ez kasu batzuetan, nik uste behar dugula interaktiboak izatea, ez da. Erabiltzaileok, agenteok, guk kudeatzaileok, ez, behintzat, hor dago, elbide bat ez da sortuta, bidaltzeko, ez dakit iraudizionak, nik uste ikusten dugun guztia, errebente zen behar da, tresna zen behar da, bizia, eguneratua, eta oso praktikoa, ez. Alde batetik, gure helburua teknologiak sustatzea zain, gero demanda sortzea, ez da? Zain dute, bezero gehiago sortzea, ez dakit enpresentzat, eta gero hor pixanaka dinamizatzea. Artetik esan dunari erantziz, elekatik anator, xuxenen garatzaile bezala edo, osatuko gure esperientzi, saiatzen gara, adibidez xuxen garatzen digunean, ahalik eta plataforma gehienetan besteatzen, ez? Windows, Windows XP, Windows 2000, eta nula. Gero gertatzen da, hor, azkenean dauden kombinazioak, infinituak ez, baina asko, Windowsa izan daiteke, gaztelera izan daiteke, inglesez, izan daiteke euskarazko plugina, Officeak ere izan daitezke hainbat hizkuntzetakoak. Orduan, saiatzen gara aldan eta kombinazio gehiena testeatzen, baina badakigu, batzutan ez dugu laloratzen, eta beste batzutan gertatzen zaigu, aplikazio egiten dugu ondo dabil, baina Windowsek egin du alako eguneraketa bat, eta horrek suposatu du, beste aplikazio batzutan akatzen bat edo ekartzea ez. Eta nik uste eta zendunak ados nagoela feedback hori erabiltzailearekin eta guretzako ere, garratzailearentzako ere interesgarria da, gehien bat jakiteko, ze plataforma, ze gure gotika, ze hizkuntzetan dagoen, guk ere arazori denbairen konpondu izateko. Deskargatzeko dauden historiekin, zeren deskargatzen danean, zuzenean, enpresako informazioaren ikasten dute hori, eta produzioan. Hori ez baldin badabil, edo arazun badabil badago,
urrengo berriz hori egiten azteko urtea pasatzen dira, konfiantza bat dut egun bat, eta hori produktu sortuko denak. Eta normalean hori denak dira oso, gure esan oso kudeaketarako oinarrizko erreminta bat da. Orduan, guk jasotzen dugunean, jakin behar dugu hori ez da. Testatu dugu, badakigu funtzionatzen dira, modulu horretan, eta pantaila hori funtzionatzen dira. Onda, dagoena, perfecto gondara da. Eta, mesedez, lan egin horretan informazio egin bizela, ikarrezko hartzako euskatu egin. Baina hor, desberdintasun edo oso garen ikuspegitikan, produktu bat, aplikazio bat, ondatik beharen pertsio batean ondatik proiektu izan nahi. Hortikan aurrera deskartatzen bat nuen zute urrengo bertsio bat, horrek ez du esan nahi, adibidez, urrengo bertsioa euskaratuta dago nik. Beraz, ikateko bitegien agertzen da nien aplikazio bat, eta agertzen bat da aplikazio horren bertsio bat, nik ulertu da den bezala, adierazten duena... Orduan, adierazten duena da bertsio horrek, adierazten duena da ja amaituta dagoela bertsio horrekiko proiektu. Oain, deskarratzen bat dugu zute, bertsio berriago bat, ez da nazi urtatzen da, gaina bat euskaratuta dagoen, edo ez dago egeutza batzu dituen. Nik uste, inbalatea dala, ziurtatzea, askotan, argi dago, zugazki zuen, abituagoa zaetela, ez da? Nik, esan diote, hemen zabaten guztiok, zugazki, erabiltzen dituzuen eta ez dago eta. Askotan guri, iritzen zaizkigu, mesuak izaten dira, zaitu nahi zuzentzaia eskarratzen, eta ez dut lortzen, ez dut asmatzen. Eta gizan dira, fijatu zara zein den zure ordenagailuan, dakasun softwarean, zure Office bertsioa zein den, eta hori aktuarko zu dagokion. Batzutan, ez, jendea da fijatzen eta hori, baina hori bestelako, arazo hori bezartuko dira duguaraz. Bestelako arazoak egongo dira, segurazki, ez? Eta, bakigu, horretik importantea da, ohar zehatzak egitea, ez da, nire interesatzen zait, edozin arazo garen baduzue, lehen bailen idatzi, eta batzuetan, igual fitzan bertan, inventarioan ikusiko duzu ezin den proiektu horren arduraduna edo gila. Hor dakazue, ezea telefonoa, edo posta elektronikoa mezuak bidatzeko momentuan. Haizu, arazo hau izan dut, ona da, beti arazbaren deskribapena bidaltzea. Nik askotan egiten dut pantaila harrapatu, kopiatu, zertatu, arazo hau azaldu zait, Eta nik uste horrek argibideak ematen ditula. Bueno, bukera eman behar diogu, azkenengo galdera. Bai, gurtu esan, horra dide modura, Momentu bat, mikrofona. Prozedura kontua da. Bertan sartuta eta adibidez aukeratu ezkedo BDP eta aktibo dagoen aplikazioa. Bere zehaztasunetara joan ezkero, nik irakurtzen dudana, gaztelaniazko lizentzia duten erabiltzaileek doan lortzen dutela programaren euskarazko bertsioa enpresa banatzaileari eskatzen batin pasai. Aldiz, Prismakoa hartzen badut, bertan hartzen da, Sisteplan enpresak euskarazko bertsioa doakoa banatzen dira gaztelaniazko lizentzia dutenei. Batean ikusten du sistematikoki, banatzaile horrek erabiltzaileari ematen diola, eta bestean, erabiltzaileen esku geratzen dela eskatzea. Zeren arabera egin duzure diru laguntzarekin zerrikusi badauka, ezin duzu eskatu banatzaile guztiei, banatzaile orok, sistematikoki daukanaren bertsio horren aukera behintzat eskaintzia zuzendian, erabiltzailea atzetik ibili barrian, edo zer nola daukazu hori batetik da. Bestetik ikusten denez moztu inbarra denbora, eta gaurko egunean dauzkazuen proiektu eta eskuartian ezagutzen duzunez, Office 2007-en egoera jakin nahi nuke ze egoeretan dago. Ondo, txeko lanak egin da, Arratzen izkatu duzuke, ez, bakasu horretan, zuke apuntatu dituzun jabardura horiek zurazki dira erredakzio kontuak, bi enpresek dituzte badintza berdinak.
Ikuspuntua da izan daiteke, edo bezeroak esan gaizu, nik gaztaina eskola lizentzia daukat, bera euskara eskola nahi gazu doan. Ez dela, enpresari burbatzen espazio hori berdinduko dugu, baina hori da informazioa dekretetan sartu alako, Sisteplan enpresak ez du bete fitxa hori, edo bere taktil edo, hori, zirkulu horretzen egin dugu, eta zura zirra kontua da. Baina enpresa horiek guk diruz lagundu behar, jarraitzak lagundu baldin badu, orduan, obligazioa bate beti domen emateko gaztaina eskola izan ezkero. Bestela, momentu honetan, ari gara badain begiratzen Windows Vista eta Office 2007-aren bertsioak, euskarazko bertsioak. Nik uste laster dira zabaltuko moduan nago direla. Laster, ez dakit Microsoft egiten oso zenean. Guri eskatzen dugu oso bakarra da bain begiratzea, hizkuntza kalitatea bermatzea. Baina dena ordaintzen du orain Microsoftek. Zain dute, lokalizazioa eta itzupen lana. Orduan, guretzat 0 euro da. Eta laster izan daiteke hilabete, ez dakit, orain zuzentzen ari bada, Bueno, honekin bukatzen dugu, eskerrik asko Araceli.